Kaixo lagunak, zer modu zarete? Ongi etorriak beste behin nere kanalera. Gaur San Fermin lauterdiko torneoa hitz egingo dugu. Badakizue, uztailaren 7 goizean Labriten izaten da final handia, pilotari guztiak hor egon nahi dute, eta aurten ere txapelketa zoragarria dugu aurretik. San Fermin torneoa orain horrela deitzen da, baina 1989an sortu zenean Nafarroako lauterdiko txapelketa deitzen genion. Nafarroako federakuntzak sortu zuen txapelketa hau, Aspe eta Segarze enpresen laguntzarekin ere bai, txapelketa profesional bat sortu nahi zuten, Nafarrek bakarrik jokatzen zutena lauterdikoan eta finala uztailaren 7an izango zena, goizean Labriten San Fermin jaiotan noski. 2006 urtean bakoitzak bere bidea hartu egin zuen, Aspe eta Segarzek bere txapelketa bakarrik sortu nahi izan zuten, eta aldiz Nafarroako Federazioak Frontis, orduan zegoen enpresarekin, Nafarroako ere lauterdiko txapelketa ofiziala deitu ziotena sortu zuten. Aldiz, txapelketa honek ez zuen arraskasta handirik izan, eta 2010 urtean izan zen bere azkeneko txampa. Aspe eta Segartzik aldiz urtero antolatu dute orain arte, baina 2016 urtean berrikuntza bat eta izen aldaketa bat ere izan zuen. San Fermin torneoa deitzera pasa zen, bakarrik Nafarrek ez zutelako jokatu, baizik eta momentuan zeuden, pilotari guztiek jokatzen zuten. Niretzako erabaki zuzena izan zen. Zergatik, ordura arte Nafarrek pilota profesionala dominatu egiten zuten. Goi mailako pilotari Nafar asko zeuden, eta 2016 urtean ez zeuden hainbeste, eta Gipuzkoar, Bizkaitar eta beste batzuk ere bazeuden goi mailakoak txapelketa honetan parte hartu behar zutenak. Eta denborarekin ikusten begiratzen badugu, zalantzarik gabe, sekulako erabaki zuzena eta ona izan dela iruditzen zait. Palmaresari bistazo bat emanez, goi-goian nor egon behar du lauterdikoan, Aimar Olaizola. Badakizue, lauterdikoan egon den erregea Aimar Olaizola izan da, 6 txapela ditu, 9 final jokatuta, eta bigarren postuan nor? Juan Martínez de Irujo handia egon behar zuen hor. Honek bakarrik 3 txapela lortu ditu, 8 final jokatuta, asko dira, asko Aimarren kontra, baina beste pilotari batzuen aurka galdu du. Eta gero Iñaz Bengoetxea dago, Abel Barriola, Mikel Goñik ere lortu zuen txapelketa hau irabaztea, Iñaki Esainek ere bai, lehenengo txapela Jorge Nagorek irabazi zuen, Patxi Eguiren aurka. Bigarrena aldiz, Patxi Eguik bera irabaztea lortu zuen. Orain dauden pilotari modernoen artean, txapela gehien dituena Jokin Altuna da. Badakizue lauterdikoa oso ongi moldatzen zaion modalitatea dela bere ezaugarrietara, eta 2 txapel ditu 4 final jokatuta. Aurtengo txapelketari dagokionez, hementxe duzue txapelketaren kuadroa. Aurrekanporaketak deitu izan zaizki edo izan diote orain arte jokatutako partida guztioi, eta ostiral honetan jakak jokatuko du azkeneko aurrekanporaketa Baikoren adarrean. Badakizue, Aspek eta Baikok, bakoitzak, baduela bere adarra. Bakarrik finalean elkartuko dira Aspe eta Baikoko pilotariak. Final ordenak hasiko dira, hemendik gutxira, Urrutikotxeak Peña eta Jakaren aurkako partida horren irabazaren aurka jokatuko du, Laso Artolaren aurka sekulako partida izango da, gogora ezagun Laso txapeldun izatetik datorrela buruz-burukoan, baina ekaineko hilabete oso kargatua duka, partida asko jokatu beharko ditu, eta urte zoragarria darama. Baina, egia dare bai, pilotari guztiak bere patxalalditxoa pasatzen ikusiko dugula. Lasori gertatuko zaio? Noiz gertatuko zaio? Hori da, denok daukagun zalantza, kalitatea soberan du berriz ere finalean egoteko, baina aurkari zaila izango du ere bai. Iñaki Artola, isilik lanean ari da, ongi jokatzen ari da, eta konfiantza iritsiko da, zer galtzeko ez duen partida batera. Partida hori sekulako izango da. Irabazteak finalerdietan ikusiko ditugu, eta Asperen adarrean aldiz, behirazte partidak ditugun Ezkurdia, Elezkanoren aurka Ezkurdia izango da favorito argia. Elezkano txispa berreskuratuta ikusten dugu, baina Joseba Ezkurdiak badakigu lauterdikoan asko jokatzen duela. Lauterdiko, neguko lauterdiko garrantzitsuenan, txapelketa horretan, 2 txapel lortu ditu, eta lauterdikoan bere abiaduraren bitartez, badakigu nolako mina egin alduen Arbizu. Gainera ilustioz dago, berak aipatu du azkeneko
elkarrizketetan aurten final horretan, uztailaren 7ko finalean egon nahi duela Labriten, eta zalantzarik gabe ongi prestatzen egonen da. Eta azkeneko partidan Altuna Patxe Peio Etxeberriaren aurka jokatuko du. Altuna lesio batetik dator, hau da, ezker eskua mindu zuen, asko mindu zuen azkeneko buruz-burukoan, eta gainera ebakuntza txiki bat egin diote bere eskuko atz batean. Segurazki hori ez da arazorik izango, baina ikusi beharko dugu ongi berreskuratuta dagoen edo ez. Jokin Altuna gainera bere berragerpena egun horretan izango da, txapelketako partida batean, Peio Etxeberriaren aurka. Peio Etxeberriak badakigu gainera izarra handien aurka hobeto jokatzen duela ezer demostratzeko ez duenean, eta ezer ez galtzeko ez duenean noski, eta Jokin Altunaren aurkako partida horrelakoxea izango da. Orduan partida ere benetan irekia. Irabazleak finalerdietan elkartuko dira, uztailaren 7tik egun gutxira, eta uztailaren 7an han izanen gara zuei, final horretaz gertatzen den guztia eta inguruko guztia kontatzeko. Ez dut bukatu nahi, uztailaren 7a zer den komentatu gabe. Ni nafarra naiz, iruindarra ere bai, eta nafar guztiontzat han egotea goizean sekulakoa da. Zuzenean bar da pilotaleku, pilota partidak ikustera, giro berezia dagoelako uztailaren 7ko Labriten. Eta han egin zidaten nire agurra 2006 urtean, detaile handia izan zuen Asegarze enpresak nirekin, ilusio ikaragarria egiten zidalako han egotea, eta han itxi nuen nire ibilbide profesionala. Beste pilotari batzuk ere izan dira, adibidez urren urtean 2007an, Aitor Zubietak esan zuen agur bere pilota profesional ibilbideari, uztailaren 7an ere bere agurra Labriten eginez. Egun berezia da, denak txuriz jantzita, goizean, giro berezia dago, eta espero dezagun aurten ere horretaz disfrutatu ahal izatea. Gero uda, zer gertatuko da? Binakako San Fermin torneoa, Bilbon, Gasteizen, Donostian, izango da torneoa, Masters Casablanca ere izango dugu uda izteko, eta San Mateoak. Uda zoragarria daukagu aurretik, eta hemen izanen gara zuekin kontatzeko.